Ongi etorri gure jokoetara. Munduko kirolari ausartenak mende honetako lasterketarik eroenean. Izan ere, $135 milioi ez dago arazo gaindiezinik. Borrokan biak izan sua eta izotza. Roger Moore eta Xari Belafonte, sua, izotza eta dinamitaren aurka, lehen aldiz telebistan. Ostiral gauean, ETV batean. Smacks! Gaipuztua azukretua. Kellogg'sek bakarrik daki horren hon egiten. Ezin inork ere muzin egin alako gozari elikagarriari. Smacks Kellogg'sekin. Extra! Smacks zerealak aitzea taumei! Azken albistea Smacks Kellogg's aitzen ari da. Nire Smacks gozoak! Ezin liteke! Smacks tolitzekoak! Smacks Kellogg's goxotasunaren zoramena. Kariea, zer da hori? Trident azukregabeak bere zapore ekstraluzearekin karietik babesten zaitu. Oraintxe adibidez, Trident azukregabea. Ei, gauza on bat probatu nahi? Crisp jaten baduzue, aurrena helduko zarete. Ez pasa hotzik, jantoz. Gustu askotakoak daude, eta urtsoentzat ere bai. Kolesterol gutxikoak. Eau de Rochas. Eau de Rochas pour homme. Duracell pila alkalinoak benetan ezberdinak dira. Askoz ere luzaroago, irauten dutelako askoz luzaroago. Duracell iraupena da. Eta iraun. Come pipas y ricón. Son dos amigos muy ricos. Que se tiran unas pipas Que se lanzan más rico. Sí, come pipas y ricón. Grandes pipas súper ricos. Si tú coges un montón, Te lo comes de un tirón. Y es que mola mogollón. Ricas pipas. Súper ricos. Son ricos y come pipas lo más grandes, las más ricas. ¡Come pipas! Eta rincón. ¡Jonitzazo! Eta egino. Ametxera egiteko liburuak, oparitzat emateko liburuak, gogoan hartzeko liburuak, eta txikientzat irakurtzen ikasteko musika. Zatoz eta gozatu Ibai Zabalekin. Bere liburu eta kasetetan, irudimenezko mundu bildumagarria daukazu. Superbateko eroiak dagoeneko bideoan dauzkazu. Spider-Man, Robocop, Hulk, lau izugarriak, dinodunak eta ziegak eta edensugeak. Zure pertsonairik kutxunenak 75 minutuko 6 bideo zoragarritan. Informa zaitez eta bilduma itzazu telefono honetara hotseginez. 906-33-33-7. Eta Superbateko bazkidea bazara deitu orain, bideo bat doainik eta beste abantaila mordoa zeuretzat. Opariak, deskontu bereziak eta zozketa esklusiboak. Superbat, pila bat!